Amar urte igaro dira etak bere ekinbidea amaitutzat jo zuenetik. Etaren amaierarekin ordea, ez da salbuespen legediaren amaiera etorri. Orain, espetxe politika aldatzeko bidea zabaldu da. Eta guk bide hori muturrera eraman nahi dugu. Horretarako, urte guzti hauetan egin duzun moduan, zure bultzada behar beharrezkoa da. Guztion ardura delako euskal presoek salbuetsita izan duten etxerako bidea ahalbidetzea. Guztion inplikazioa ezinbestekoa delako elkarbizitzan aurrera egiteko. Bidea ez da bere kabuz gauzatuko. Bidea eginez egiten baita. Jarrai dezagun ibilian, zatoz, urriaren 23an Donostiara. Batu gaitezen, bete ditzagun kale eta bazterrak. Izan gaitezen bidea.